Kaixo, Gipuzkoako Foru Ogasunak 671 eredua oinordetza eta dohaintzen gaineko zerga bide telematikoz zergabidea plataformaren bidez aurkezteko modua erakutsi nahi dizu. 671 ereduari buruzko informazioaren barruan, zergak ereduak atalera sartuz gero, zenbait dokumentu pribatu erabil daitezke, aukeran eta ez nahita ez, zergari lotutako eragiketa dokumentatzeko. Kasu honetan, adibide gisa, aitak semeari edo alabari egindako diru dohaintza bat aurkeztuko dugu, dokumentu pribatuan dokumentatua. Beraz, diruaren dohaintza dokumentua aukeratuko dugu. Hasteko, zergabidearen URL-ean sartuko gara eta gure ohiko kredentzialekin sartuko gara bertara. Tramiteak online atalean sakatu. Kontuan izan, zergabidearen bidez aurkezteko 3 urrats egin behar direla. Lehenik, autolikidazioa betetzea eta bidaltzea. Bigarrenik, nahitaezko dokumentazioa bidaltzea eta azkenik, hala badagokio ordaintzea. Lehen pausoarekin hasiko gara. Aitorpen zirriborro berriaren atalean sakatu beste eredu bat. 671 dohaintzak eredua hautatuko dugu. Eragiketaren subjektu pasiboa dohaintza hartzailea izango da, hau da, dohaintza jasotzen duen pertsona. Bere datuak adierazi behar ditugu erreferentzia pertsona atalean, horretarako aitortzaile berria botoia sakatuko dugu. Sartu subjektu pasiboaren datuak eta sakatu gorde. Zein urtetan egin den adierazi. Epealdiaren atalean, epealdi gabe markatu eta sakatu sortu botoia. Behin sortu ondoren, egin klik hurrengoa botoian. Eta orain, editatu. Zergari lotutako eragiketa jasotzen duen dokumentu mota hautatu. Kasu honetan, dokumentu pribatu bat erantsiko da. Dokumentuaren data adierazi eta dohaintza markatu dokumentuaren objektu gisa. Datuak sartu ondoren, sakatu gorde. Ondorengo pantailan, sakatu hurrengoa. Dohaintza emailearen datuak sartzeko, sakatu gehitu. Dohaintza emailearen datuak sartzeko, sakatu gorde. Egin aurrera hurrengoa botoiarekin. Eta sartu autolikidazioaren datuak gehitu botoiarekin. Gure kasuan, 671 eredua aukeratuko dugu. Eskualdatzaile gisa, dohaintza emailea eta subjektu pasibo gisa, dohaintza hartzailea, hau da, dohaintza jasotzen duen pertsona hautatu. Eta sakatu ados. Gure kasuan ibilgailurik eskualdatu ez denez, dagokion laukitxoa markatu eta hurrengoa sakatuko dugu. Subjektu pasiboaren datuak betetzeko, sakatu editatu. Eta berriro sakatu editatu, osatu edo aldatu behar izan ezkero. Kontuan izan, aitortzailearen datuen xehetasunen barruan, gutxienez datu nagusiak eta helbidea bete behar direla. Horretarako, sakatu editatu. Datuak bete ondoren, sakatu gorde. Atal desberdinak bete ondoren, sakatu itzuli. Gainerako datuak bete eta sakatu gorde. Horien artean sortzapen data bete beharko duzu. Normalean dohaintza dokumentuaren datarekin bat etorriko dena. Aurrera egiteko sakatu hurrengoa. Hurrengo pantailan editatu sakatuko dugu. Gure kasuan, bestelako ondasun eta eskubideen laukitxoan bai hautatuta, dirua transmititzen dugula adieraziko dugu, eta subjektu pasibo bat eta eskualdatzaile bat daudela markatuko dugu. Pantailako datuak bete ondoren, sakatu gorde. Eta orain, hurrengoa sakatu. Sakatu editatu autolikidazioaren ezaugarri gehiago emateko. Eta ondasunen eta eskubideen benetako balioaren laukian emandako diruaren zenbatekoa adierazi. Ondoren, sakatu gorde. Ia amaitu dugu. Sakatu itxi. Eta autolikidazioa aurkeztuko dugu aurkeztu botoia urdina sakatuz. Internet bidezko aurkezpena hautatu eta aitorpena bidaltzeko Aldundiaren egoitza elektronikora sartu. Sakatu bidali botoia. Amaitu da autolikidazioa betetzeko eta bidaltzeko lehen urratsa. Orain, nahitaezko dokumentazioa erantsiko dugu. Horretarako, igorpenaren xehetasuna botoia sakatu. Ez ahaztu, orain dokumentazioa erantsi beharko duzula. Horretarako, gure aitorpena aurkitu eta triangelu gorria sakatuko dugu. Zergabideak gogorarazten digu aitorpen horri bi dokumentu erantsi behar dizkiogula.
Erantsitako dokumentuak atalean klik eginez erantsi ditzakegu. 2 fitxategiak erantsiko ditugu. Honako hauek hartu behar dira kontuan. Gehienez 4 fitxategi aurkez daitezke bidalketa bakoitzeko. Fitxategi bakoitzaren gehieneko tamaina ezin da 10 megatik gorakoa izan, eta fitxategi guztiena berriz 25 megatik gorakoa. Fitxategiaren izenak ezin du azentu markarik izan, eta A-tik Z-ara bitarteko letrek edo zenbakiek soilik osa dezakete. Sakatu bidali aurkezteko. Zergabideak erantzun digu egiaztagiriak behar bezala aurkeztu direla. Nahitaezko dokumentazioaren bigarren pausoa bukatu duzu. Hala ere, aitorpenaren egoerak ordainketa emaitza ematen badu, adibidean bezala azken urrats bat eskatuko du. Horregatik, aitorpenaren egoerak zuzentzeko errefusatuta izaten jarraituko du dagokion zerga ordaindu arte. Ordainketa egiteko gorabeheren atala sakatu eta ondoren ekintzak hautatu. Ordaintzeko modua hautatu behar duzu. Ordainketa pasabide bidezko ordainketa edo ordainketa gutuna. Autolikidazioa ordainketa pasabidearen bidez ordaintzea aukeratzen baduzu, 671 ereduko autolikidazioaren aurkezpena eta ordainketa amaituko duzu. Ordainketa gutuna aukeratuz gero, irakurri pantailako jarraibideak, eta aitorpenaren egiaztagiria lortzeko, itxaron finantza erakundeak diru sarrera berretsi arte. Ordainketa pasabide bidezko ordainketa aukeratuz gero, zergabideak automatikoki egingo du pasabidearen lotura. Zure banketxea edo ordaintzeko modua aukeratu beharko duzu. Sartu banku elektronikoko kredentzialak edo kreditu txartelaren datuak eta sakatu ordainketa egiteko botoia. Ordainketa egin ondoren, pasabideak haren egiaztagiria eskuratzeko aukera ematen du. Hori lortu ondoren, sakatu itzuli jatorrira. Ordainketa egin ondoren, egiaztagiria aurkeztutako 671 ereduari automatikoki lotuko zaio. Egiaztagiria lortzeko, sakatu aurkezpenaren ziurtagiria. Amaitu duzu. Zure zalantzak argitu izana espero dugu. Eskerrik asko eta hurrengora arte.